lehenengo 6 urtetan, egon du nintzen gizarte langile bezala, oinarrizko gizarte zerbitzutan, Errenteriako udalean, ordezkapenak egiten. Tarteka lanean, tarteka langabezian, horri bilinitzen. Hori, 92-tik 98-ra. 98-tik 2006 arte, egon nintzen zuzendari eta gizarte langile bezala, Zarauzko Santana egoitzan, eta 2006-tik oraindela 6 urte arte, nengoen zuzendari eta gizarte langile bezala, hemen Oiartzungo Petraleku honan, eta azkeneko 6 urteak bakarrik gizarte langile bezala nago. 92-tik orain arte, hori, bai, 30-ak, bai, urte asko. Betidanik izan da zerbait gustatu zaizula, edo beharraren edo familiak eskatzen zizulako ikasi zenun gizarte langiletza? Nahiko kuriosoa zen ere lehenengo asmoa zen psikologia edo magisteritza egitea, baino junitzen institutoko lagun bati laguntzea gizarte laneko eskolara matrikula egitera. Eta lagundu nion, eta de repente horri iriki zitzaidan nola sanun, hau gustatzen zait, edo itxura ona dauka honek. Eta azkenean nire lagunak zuzenbidea ikasi zuen, eta nik gizarte lan egin nuen. Nahiko berezia, bai. Bai, kuriosoa. Izan zen deskubrimentu bat bezala, bai. Bateko deskubrimentu bat, ezta? Bai. Vale. Nola oraitzen dituzu hastapenak? Zenbat urte zenituen gutxi gora bera? 2 edo... Zakiten naiz goatzen, 18, 19, 20, 21, bai, 21, 22 urtekin. Bai, hasieran, lehen esan dudan bezala, Errenteriako gizarte zerbitzutan hasi nintzen ordezkapenak egiten, eta, bueno, pixkat zaila, ze oinarrizko gizarte zerbitzutan tokatzen zaizu denetik. Izan daiteke famili bat arazoekin, izan daiteke adineko pertsona bat egoitza eskatzeko, izan daiteke adikzioren bat daukan pertsona baten akonpainamentua pixkat kanpotik, baino diru laguntzak, zan pixka bat denetik, arlo guztiak edo arlo asko desberdinak. Eta berria izan ikan lanean, pixkat, galduta edo tarteka pixkat galduta. Gero egia da, Errenteriko tarte horretan, tokatu zitzaidala hilabete dexente egitea etxez etxeko laguntza zerbitzuaren koordinazioan, eta baita ere egoitzetarako eskaeren errebisio batetan. Orduan, hor, gustora eta hobeto asentatu esango genuke, pixkat arlo batetan zentratuta. Eta, ondo, esperientzia ona egia esan. Eta egoitzan berriz, Zarautzen hasi nintzanean 26 urte edo uste dut nitula, eta, pixkat berria baitare, eta, gero oso gustora, egia esan urte guzti hauek egoitzan oso gustora, bai. Hasieran hori, gauza batzuk, narriadura kognitiboaren inguruan ez nituen ezagutzen, eta pixkat ikasten ere, eta sorpresan harrapatu ninduten zenbait gauza, baina, gero oso gustora, urte guzti hauetan egia esan adineko pertsonekin eta esperientzia oso positiboak eta familiekin, eta hala izan ditut gustora. Komentatu ezu, ordezkapenarekin hasi zinala, baina nola jatu zinan ordezkapen horiek egitea, kurrikunak bidatzen zenitu, nahoz-ahoko kontaktuak izan ziren, nola izan zen aurreneko aukera? Bai Errenterikoa eta baita Zarauzko postua oposaketa bidez aurkeztu nintzen, 13 oposaketa desberdinetara, eta Errenterikoan zerrendan gelditu nintzen, eta orduan deitzen ninduten ordezkapenak egiteko, eta 13. horretan Zarauzko lanpostua eskuratu nun, eta han egon nintzen urte pila bat.
Gero bai, Oiartzundikan, hemen batzordean zeuden pertsona batzuk ezagutzen ditun, eta beraiek proposatu zidaten aber interesan neukan honea etortzeko. Hemengoa gehiago izan zen, elkarrizketa bat, eta jende ezagunaren bidez. Baina Errenterikoa eta Zarauzkoa oposaketa. Vale. Zein ziren orduan egin beharreko ikasketak lan oposaketa hoietan aurkezteko edo lanpostu hoiek egiteko? Gizarte laneko diplomatura, garai hartan etzan gradua, zan diplomatura, eta gizarte laneko diplomaturakin nahikoa zan aurkezteko. Eta hasi... Euskera ere eskatzen zuten Zarautzen, eta Errenterian nik uste puntuatzen zula, baina printzipioz horrekin nahikoa zan bai. Bale, eta norbaitekin hasi zinean lanbide honekin edo oposaketak egin eta gero esate zizuten lanpostua hau zuria da eta zuke egiten zenun daina? Ba, beira, Errenterian hasi nintzanean, bai lehenengo egunak egon nitzela ordezkatuko nuen pertsonarekin, baina izango zian 2 edo 3 egun, eta gero ja deitzen ninduten aldiro ja bakarrikan, inorren laguntzarik gabe. Bai egia da, hango lantaldean, gizarte langile bakoitzak zeukala koordinazioko pertsona bat edo supervisioak egiten zituen beste gizarte langile bat, arduradun bat bezala. Eta, harrek laguntzezun. Baina hori, bai, lehenengo egun batzuk ordezkatu nuen pertsonarekin, eta gero ja bakarrik, zuzeneko harretan bakarrik, bai. Bale, eta gerora, ikasketa gehiago egin dituzu edo? Egin nuen, nik uste, 92-tik 98-ra, egin nuen Kataluniako Unibertsitate bateko posgrado bat, zen animación estimulativa para personas mayores y con discapacidad, edo lako zerbait, Ramon Llull Unibertsitatean, eta gero egin ditut ikastaroak, baino motxak, esan nahi dut. Egin ditut, gure erakundea Matia Fundazioaren barruan dago. Orduan, Matia Fundazioak egiten ditu, erabiltzen dugun lan egiteko modua da pertsonarengan oinarritutako arreta eredua. Eta orduan, eredu horren inguruko ikastaro batzuk eta egin ditut urte hauetan. Eta bestela, bai, nik uste gehiago lan egiteko moduarekin, edo lanarekin lotutako ikastaroak. Gure egunerokoa da, etorritakoan irakurtzen dut gure sisteman jasota dauden profesional ezberdinek idatzi dituzten gauzak. Partea esango genuke, ez? Ze gertatu den atzoko egunean eta gauean eta gaur goizean. Hori irakurri, eta gero, lantaldea, psikologoa, fisioa, erizainak, medikua, elkartzen gea, eta egiten duguna da, zerbait baldin badago irakurritako horretan bideratu behar dana, zein arduratuko den horretaz. Eta gero, egiten ditugu, nire lanaren beste denbora zati handi bat da, egoitzara etorri behar duten urrengo pertsonekin, familiekin, elkarrizketak egin, eta pixkat etorrera hori prestatu. Beste egun batzutan, pertsona berriak etortzen dianean hemen bizitzera, beraiekin ere sarrera hori bideratu, eta lehenengo egunetan pixkat akonpainamentu hori egin. Baita ere, beste gure erakundearen beste gizarte langileekin koordinatu, zerbait lan egiteko moduan, edo gizarte valorazioan, edo zeo zertan aldaketak egin behar baldin badira, pixkat beraiekin koordinatu. Familiak ez dituzten pertsonekin
pixkat laguntza gehiago izaten da, eta koordinatzen naiz gehiago baitare kanpoko gizarte langileekin, edo tutelatuta baldin badaude, Urkoa Fundazioak ditu familia ez daukaten pertsonek daukate tutoreatza normalian Urkoa Fundazioan, eta beraiekin koordinatzen gera, eta saiatzen dira sortzen diren gauzatxoak bideratzen. Eta bestela hornitzaile eta hola ez, gehiago da hori, lantaldearekin, unidadeetan dauden zaintzaileekin, familiekin eta egoiliarrekin, kexak baldin badaude, edo, sugerentziak, ez dakit hola, gehien bat, nik uste hori dala gehiena, ez dakit zerbait aztu dudan, baino... Hori izango zen orokorrian, ez da? Bai, eta gero, atea jotzeta etortzen direnen pixkat ondoezak, edo premiak, edo entzun, beraiekin egon, edo ni juten naizenean gora beraiek bizi diren lekuetara, baitare. Etortzen zaizkit batzutan, beira hau pasa zait, hau behar dut, edo hau nola egin dezakegun, nik egin baldin badezaket egin, eta bestela lantaldeko beste norbaitei bideratu. Primeran. Zer esango zenuke dela zure ofizioak eman dizun onena? Harremana familiekin, harremana adineko pertsonekin, eta harreman horretan, hori, ez dakit, kontaktu hori, eta entzutea, eta pertsonaren lekuan jartzea, bera akonpainatuta sentitzea, eta eskertzak, familia horiek eta pertsona horiek egiten dituzten eskertzak. Nik uste hori dela honena. Bale, ogibide guztiak dute alde ilunen bat, ezta? Kasu honetan, zeintzuk izango zian? Nik aipatuko nituzke, bat lan administratiboa, batzutan denbora asko pasatzen dugu, tramiteak, txosten bat betetzen, lan administratiboa, azkenean bulegoan pasatako orduak pertsona gabe, hori da txarrena. Egin behar da, baina ez da gozagarria egia esan. Eta gero, famili bat edo pertsona bat etortzen danean ondoeza batekin, eta ezinezkoa danean elkar ulertzea, ze batzutan, edo nire ezintasunagatik akonpainamentu hori egiteko, edo pertsonaren erruduntasun sentimentua, ondoeza, kezka, nahigabea, ez dakit. Egon daitezke mila arrazoi, topaketa hori ez dutenak, ez dezunean pertsona horrekin konektatzen eta ez dezunean lortzen pertsona hori etorri dena baino hobeto juten. Jutea, ja. Impotentzi puntu hori, no? Bai. Bale, nola gokitu da ofizioa azken urteetan? Asko aldatu da? Zu hasi zinenetikan, oain dela urte, 22 urte hori, eta gaur egun aldaketa handiak izan dira? Bai, gauza batzutan, igual ez zehazki bakarrik gizarte lanarekin lotuta, teknologikoki desde luego, ze ni hasi nitzanean gauzak, gertatzen ziren gauza horiek egunean zehar zentroan biltzen genitun eskuz boligrafoarekin kuaderno batzukin, eta han irakurri behartzen nun, eta zaneko... Eta gero, ordenagailuan sistemakin eta pixkate, teknologiakin eta hori, por supuesto, asko aldatu dela. Baina, gero, gizarte lanaren inguruan aldatu dana, igual da, nola esplikatu, neurri batian, eta oraindik ere gertatzen zait neri, por supuesto, asko daukatu betzeko, baina neurri batian, igual, hasieran gehiago zan, ni naiz dakidana eta lagunduko dizudana hau egiten,
Eta gerora gehiago da, bueno, berdintasun edo ni eta etortzen den pertsona edo familia berdintasun maila batean mantentzea eta hortikan egitea akonpainamentua. Hortan ere asko daukat hobetzeko, ze nik onartzen dut batzutan inertziaz soluzio ateratzen zaizu edo ja esaten diozu pertsona horri zer dan egokia beretzat eta ez duela izan behar du berak erabaki hartzen duna eta izan behar du berak egokia ikusten duen edo ez nik proposatu dezakedana. Baina bai, hor nik uste aldaketa egon dela. Eta gero egoitzan... Bai, esan. Bai, esan, segi. Ez esatean egoitzan inguruan, ni hasi nintzanean zarautzen, eredua ere gehiago zan gu gara profesionalak, ez gizarte lana bakarrik, bai medikua, bai psikologoa, gu gara profesionalak eta guk dakigu zer den ona zuretzat, eta erabakitzen bazan pertsona hori ez erortzeko jarri behar zitzaiola sugestio bat, hori denborarekin aldatzen joan da zorionez, eta ikusi dugu badaudela beste modu batzuk, segurtasun hori edo arriskuak gutxitzeko moduak. Orduan, hor asko aurreatu da, eta orain zenbait gauzetan prozesu konpartitu batzuk egiten dira erabakiak hartzeko garaian, sistematika bat badaukagu eta laguntzen du. Hala ere mugak daude, mugak daude. Ze saiatzen gea pertsonantzako hau izatea bere etxea bezala, egoitza izatea bere etxea bezala, baino adibidez bere logela barruan erre nahi baldin badu pertsona batek ezin du erre. Eta orduan, etxean dago, baina bere logela barruan ezin du erre. Bai, hori da, arau batzuk daudela, bere etxean beste arau izan da, baina errespeto puntu bat egoarko lukeela. Hori da. Bale, gero beste kontu bat, eta zuk zure kasuan aldaketa horiek nola kudeatu dituzu orokorrian? Lehen esan dudan bezala, asko daukat oraindik hobetzeko, batzutan jarrera hori ateatzen da, ez? Pertsona ordezkatzeko jarrera hori, berari erabakiaren indarra eman beharrian, zuk proposatzea hau da egingo duguna, ze hau da honena, ez? Eta hori oraindikan batzutan ateatzen zait, eta hori zuzendu beharrekoa da. Baina orokorrean ondo, zen ikuste aldakuntza guzti hauek hoberako direla. Edo onuragarria direla pertsonantzako, familientzako, eta orokorrean zentroan bizi diren pertsona guztientzat. Bai. Zure lana, zein ekarpen egin du zure garapen pertsonalean? Egia esan handia, ikasi dut asko. Ez dakit, igual hasi nintzenean uste nun nahiko utopikoa, baina uste nun ia dana konpondu zitekela, hitz eginez pertsona guztiak elkar ulertuko genula, nahiko utopikoa zen, perfekzioa eta ez dakit, lan horretan ustez beti konponduko zirela gauzak, eta denborarekin ikusi dut perfekzioa ez dela existitzen, por supuesto, eta laguntza harremanean batzutan ezin dezula konektatu pertsona horrekin, edo berak ezin dula zurekin konektatu, edo, dena ezin dela. Eta baita ere, ze importantea den lantaldea eukitzea inguruan, eta lantaldean apoiatzea, eta erabakiak eta esku hartzeak lantaldean egitea. Hori nik uste hori dela garrantzitsuena.
Eta zure belaunaldiak zein balio ekartzen dizkiola uste duzu gaur egungo gazteei? A ber, hau zaila da, zaila egiten zait, erantzutea. Ez dakit, nik uste pertsonaren, adineko pertsonen historia, balorea ematea, jakinduriari, esperientziari, adineko pertsonena, Eta nahi dut, nerea ere bai, por supuesto, baina hemen bizi diren pertsonen esperientzia, bizi, historia, pixkat hori denari balorea ematea eta presente eukitzea egunerokotasunean. Naiz eta ja pertsona agian izan narriadura kognitiboarekin eta ezin dizun kontatu zein izan den bere bizitza eta ze pauso eman ditun eta ze erabaki hartu zitun eta hori dana igual ezin dizu kontatu, baina hori presente eukitzea eta jakitea pertsona hori zein izan den eta zein den bere bizitza oso importantea da. Eta batzutan, igual, gaztetasunetik ez dakit balioa ematen diogun horri. Inkluitzen naiz, esan nahi dut, ni gazten nintzenean, esaten zen un buf, igual, azerroioa, honek kontatzen duna. Bai. Bai, ikuste, no? Azkenian praktiketan ebai eukitzen dituzula. Eta gazteek ze berri ekarri ditzazke edo zer erakutsi dezakete beraiek, bai. Hori da. A ber, nik uste freskotasuna, energia, dinamismoa, ni naiz pertsona nahiko lasaia, nahiko templatua, eta jende gazteak askotan ekartzen du bizitasuna, gauza berriak egiteko gogoa, ideia berriak, proposamenak, eta nik uste hori oso ona dela. Belaunaldien arteko espazio onuragarria iruditzen altzaizu lantokietan? Bai, noski, bai. Bai, guk ikasten dugu eta etortzen diren gazteak ere bai.